Gaur Eibarrera etorri gara, Euskal Herria Bilduk Espainiako Kongresuan 2023eko aurrekontuen negoziazioaren baitan lortutako akordioen berri emateko. Euskal Herria Bilduk dagoen erakundetan dagoela beti lan egiten du herritarren bizitza hobetzeko. Eta oraingo honetan ere beste horren beste egin dugu, bai politika publikoak indartzeko, bai inbertsioak egiteko, aritzen gara lanean egunero egunero. Gaur Murrategi auzera etorri gara, akordio eta horretatik Gipuzkoara ia 7 milioi etorriko direlako eta Murrategi auzo honetako eraberritze planerako 3 milioi erabiliko direlako. Etorkizunean ere Euskal Herria Bilduk berdin jarraituko du, herritarren bizitza hobetzeko lana egiten gauden tokian gaudela. Inbertsio estrategikoa da EH Bilduk Madrilen Eibarrentzat lortutakoa, berri pozgarria Eibartarrentzat, Murrategi auzoa zahar berritzeko 3 milioi euro bideratuko dira. Erreka balioan jartzeko, etxeak birgaitzeko, aisialdiko gune berriak sortzeko, eta azken finean Murrategi auzoa guztiz goitik bera zaharberritzeko. Datorren urteko aurrekontuei begira, Madrilen egin ditugu negoziaketen ondoren, oso akordio zabala eta ona lortu dugula esan dezakegu, hainbat eragina izango duena lurralde osoan, dakizuten bezala, betidanik mantendu ditugun bi ildoak ikuspegi soziala eta bertan behar ditugun eskubideak eta baitaren noski herrietan dauden beharrak ere asetzeko akordioak lortzen ari gara, aurten ere horrela lortu dugu, 480 milioi euro lortu ditugu aurten eta bueno, bizi baldintzak hobetzeko izango dianak, lurralde osoari eragiten dietenak eta baita ere nolabait esateko ikuspegi desberdinak kontutan hartzen ditunak, hau da, onurak ekarriko dizkio bai memoria historikoaren ikuspegitik hartuta, baita ere hezkuntzan, baita ere osasungintzan, baita ere euskerari lotutakoak, baita ere autogobernuari dagozkionak. Beraz, akordio zabala azken finean betidanik eragiten ari garen hildo hoietan nolabait islada daukana. Horrela jarraituko dugu, konbentzituta gaude bide honetik goazela eta aurrerantzean ere horrela jarraituko dugu.